Usei bea. Galdera bat batzuk egin nahi dizkiat Nikolas, esan zidan alako batean. Berrorek nahi duena, jauna, erantzunion larritasun apur batez. Zer ikusten du gela honetan, Nikolas? Medikuen tresnak, liburuak eta gauzak, jauna. Ezurrak kristalekontziak, utxak eta belarrak. Miurak, espantu belarrak, azeri guztanak, osinak, ataloreak, zumitzak, kamamilak, eskiloreak, eskurrak, basaranak. Belar gehienak ezagutzen dituk beraz. Nork irakatsi dizkit horien guztien izenak? Inork ere ez, jauna. Orduan nola ezagutzen dituk? Ezakit, jauna. Mendian bertan ikasita edo amari entzunda izatekotan. Mendikoa baina izni izan ere. Eta gatzarena, nori ikusi diok hori egiten lehenago? Inori ez, jauna. Orduan nola asmatu duk hori egin behar zela? Ezakit, jauna. Zergatik jarri duk gatza hildakoaren gainean? Ezakit, jauna. Nola ez duk ba, jakingo? Ezakit, jauna. Iruditu egin zait. Iruditu? Zer iruditu? Bada, horixe, gatzak ura zupatuko zuela. Berorri hartzun diot esaten, hildakoa gurez puztatuta zegoela. Gauza bat dut gatzak ura zupatzeko berturtea daukala jakitea, eta bestea gatz paterkada bat puztuta dagoen hildakoaren sabel gainean jartzen asmatzea. Ezakiz, jauna, laguntzeko asmotan egin dut hori. Jakin ez nekien ezer, baina iruditu egin zait, begira geratu ordez, hobe nuela zerbait egitea. Ez altzaio berorri ondo iruditu nik egindakoa, jauna? Bai, Nikolas, ondo egin duk. Esan zidan, zegoen lekutik jaiki eta ezkerrera zeukan apalategitik kristalezko bibotila ekarri zituen eskuetan. Barnean animaliak zeuden urloi moduko batean gordeta. Erradak orain nola du izena hemengo honek? Urre buskerra, jauna. Eta beste honek? Hori azkorda kubea da, jauna. Nik orduan ez nekien osondo galdeketa luzearen helburua zein zen, baina egia, galdetzen zizkidanak guztiz galdera errazak egin zitzaizkidan gehienak. Denbora iragan ahala gainera gero eta galdetu zaleago ikusten nuen Iribarren medikoa. Nire erantzun bakoitzak galdera berri bat sortuko balio bezala. Gela hartan zeuden landare eta piztia idortu guztien izenak esan nizkionean gaixotasunei buruz egin zidan gale. El gorria nola sendatzen den, sukarra nola baretu, legena nola usatu, ezurrak nola lotu, alako batean inondik inora espero ez nuen galdera egin zidan. Nola sendatuko duke kukurruku ez dula? Hori niri galdetzea edo atariko zakurrari bi eta bi zenbat diran galdetzea berdintxua zen. Endekia galdera ari zen jokion erantzen. Nola jakingo nuen bada? Ni ez nintzen mediku. Egia esan kukurruku ez dula zer zen ere endekien xuxen. Entzutez baizik ez nekian garai hartan ia irakurrik aurrek gehienak itotzen zituen gaitzaren berri. Isilik geratu nintzen, bada, tarte batean zer erantzun asmatu ezinik. Isiltasun hartan ezerk ez zuen hartzen arnasarik, kanpoko txoriak ere ez ziren entzuten. Iribarrenek ere han jarraitu zuen neurri begira, ezer esan gabe, arnasotxik ere egin gabe.